Elizabeth Cabanillas naiz eta Arabako Parke Naturaletan lan egiten dut. Orain Nute Hortzar Ondare Babesa enpresarentzako. Parketan 20 langile gara eta parkeak zaintzen, mantentzen, ari garenak eta bisita gidatuak ere egiten ditugu. Bai umeekin, bai helduekin. Nik 10 urte daramatzat parketan lanean eta duela 5 urte subrogazioa lortu genuen. Baina zer gertatu zen? 2014an zerbitzua berriro konkurtsora atera zutenean, bapatean ikusi genuen, pliegotan murrizketak egiten zituzten eta subrogazioa kendu ziguten. Orduan, momentu honetan adi egon ginen eta azkenean lortu genuen subrogazioa mantentzea. Orain, Arabako interbentzio soziala hitzarmena aplikatu nahi dugu eta orain honela nabil.